urte iragan ostean, berriro gaude non eta Bizkaiko jauregi honetan, baina kasu honetan Bizkaiko foru jauregian. Atzokoan, bueltakan emilintzan. Bueltakan enbian, Euskaltzaindia Euskara eta gizartearekiko 100 urte honetan zer izan da deskribatuko leukeen berbat aurkitzeko. Eta hor, bueltakan enbilela, aranora, maisu eta andereñoen papera etorriatan burura. Andereño eta maisuek badakizue ez bakarrik ezaguera, baizik eta portaera, berba egitekoera eta bilakaera eta guzti hori zaintzen dabe. Hori egin dago Euskaltzaindiak ere 100 urte honetan, laburbilduz, bidia atontzen dabe. Euskaltzaindia Bizkaian sortu bazen, horroit gira ere, Euskara Batuaren oinarriak, Baionan ezagri zituztela 1994 Txilardegiak, Lafitek, Daban, Monzon, Solaun, Eneko Irigarai eta Endiazabal Apezak. Eta azpimarratzekoa da orduz geroztik beti kontutan hartua izan dela iparraldea. Euskaltzaindiaren funtzionamenduan eta erabakietan. Hasteko eta behin, beraz, Nafarroko gobernuaren izenean esker ona adierazi nahi nioke Euskaltzaindiari patronatu honetako kide izateko aukera emateagatik. Ez da txikia Euskaltzaindiak egin duen eta egiten duen lana arlo askotan gainera. Bide batez esan da, ez da txikia izan eta ez da txikia gaur egun ere Nafarren lana Euskaltzaindian. Ez baitira guti izan Euskaltzain oso eta orgazle Nafarrak eta ez nola nahikoak gainera. Ospakizun eguna dugu. Euskaltzaindiak 100 urte bete ditu. Eta Arabako Aldundiak ere, Eusko ikaskuntzak egindako biltzar hartan egon zen oinatin. Eta duela 50 urte, 1978an, Arantzasun eginiko biltzarra ere ospatzen ari gara. Han esarri ziren Euskara Batuaren oinarriak. Pauso hori oso beharrezkoa eta garrantzitsua izan zen. Zergatik? Arabarrak ere hizkuntza formala transmititzen hasi ahal zirelako. Gau eskolen bidez, han zuzen ere, ikastolen sorrera garaian. Arabarren ia erdiak euskara ulertzen duelako eta hori da, besteak beste, Euskaltzaindiak Gasteizko San Antonio kalean dituen lokalak, unean uneko gau eskola eta euskaltegiei utzi zizkielako. Joan den apirilaren 28an, Arabako Foru Aldundiak eskerrak eman zizkion Euskaltzaindiari 2018ko Arabako urrezko domina emanda. Hala aitortu genion, euskararen erabilera edatzen ari dela. Euskarak eta haren erabilerak gizartean zabalkunde handiagoa izan dezala bilatzen duela. Hizkuntza arauak eta gomendioak egiten dituela eta arau horien zabalkundea egiten duela. Eskerrik asko, Euskaltzaindia, egungo Euskadi eta Araba eraikitzean eragile ukaezina izateagatik. Eskerrik asko gure hizkuntza eta hortaz gure ondasuna ulertu, balioetsi, berreskuratu eta gordetzen laguntzeagatik. Buenos días a todos, conjugatu. Bos días a todos. Bon dia a tots. O a tothom. Hasteko eskerrak eman. Zuei guztioi gaur hemen gurekin egotearren. Izan ere, Euskaltzaindiak egun ekimenerako duen ahalmenaren bi ardatz nagusi horiek eta hoien ordezkariak hemen ditu, gurekin batera. Alde batetik gizarte zibila, ez da bestetik hizkuntzen akademiak. Gaur hemen zaudeten guztiok eta guztiok ordezkatzen dituzuen erakundeak gurekide eta bidaide zarete. Patronatu honen eratze ekitaldian eta mendeurrenaren ospakizunetan. 100 años en los que Euskaltzaindia ha logrado crear una auténtica comunidad científica, académica y social en torno al euskera y la cultura vasca. Con 88 académicos de número, 457 correspondientes y 102 de honor. Todos ellos, tanto los que hoy ya no están entre nosotros como nosotros mismos, configuramos
junto con los trabajadores de la institución y quienes desde distintos ámbitos sociales apoyan y participan en nuestras actividades, esa realidad que es Euskaltzaindia, Real Academia de la Lengua Vasca. Mende hurrena, bai. Eta zer esanik ez, Euskaltzaindia bera, bere ongaitz eta argi ilunekin, eta halaber aurrera eramanez eta finkatuz, halako errealitate batzuk, egun euskal kulturaren ezinbesteko erreferentzia direnak, dela euskararen estandar linguistikoa formulatzea, dela ikastolak, euskalduntze eta alfabetatze kanpainak, euskaltegiak, dela bertsolaritza, literatura sorkuntza itulpengintza, horiek dira eguneroko jardunean euskaldun izateko bidea ematen digutenak, bazterutzi gabe irakaskuntza eta lanbideak. Eta horietan, bere historian zehar, Euskaltzaindia present, sortzaile, eta nik esango nuke akulu ere izan dela. Aldu Nagusi jauna, Euskaltzain buru jauna, herri agintariok, herri ordezkariok, Euskaltzainok, Espainia, Galizia eta Kataluniako akademietako ordezkariok, jaun Andreok egunon, eta zorionak Euskaltzaindia eta eskerrik asko. Euskararen historia hurbilean badaude bi mugarri bereziki aipagarriak. Lehenengoa, Euskaltzaindia beraren sorrera gaur ospatzen duguna. Bigarrena, 50 urte geroago Euskara Batua, naiz eta 4 urte lehenago oinarriak ezarri egin ziren Baionan. Bi erabaki hauek etorkizunaren ateak ireki zizkioten parez pare euskarari. Crear, unir, usar el euskera. Este es el futuro de nuestra lengua. Euskarak batu egiten gaitu eta bere lehen mendeurrenean Euskaltzaindiak elkartu gaitu euskarak batzen gaituela ospatzeko. Zorionak Euskaltzaindia ondo ospatu eta urte askotarako.